Abdal Hakim Mohamed Abdal Hakim Abu al-Sahad, 0 años. Abud Yahya Sami al-Yurani, 7 años. Mena Mahamud Mohamed Kadeh, 4 urte. Yazan Arfat Khalil Jargon, 9 urte. Gaur hasiko dugu Gazan azkenengo urte eta pikun, urriatik aurrera, hildako ume guztien izenen zerrendaren irakurketa etengabea eta kolektiboa. Orduen ideia hori izan zen, nolabait magnitude bat, dimentsio bat jartzea gertatzen ari danari. Ospitalak eta ospitalak, unibertsitateak, administrazioa, bizitzarako behar diren gauza guztiak apurtzeaz aparte, bombardeatzeaz aparte, momentu hontan, egun hontan, errugabeen eguna dela, garrantzitsua ikusi dugu egun hau erabiltzea genozidioaren parte hau salatzeko. Orduen, ez dakit zenbat ordu iraungo duen honek, hasiko gara orain. Egongo dira Iruña, Nafarroako kolektibo, eragile politiko eta sozial asko parte hartuko dute. Nahi dugu ere jendea orokorrean hemendik pasatzen direnak hurbiltzea, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta irakurketari hasiera emango diogu. محمد عبد الكريم 5 años. محمد عبد الوهاب 2 años. Usaid Abdal Samir Graf, 3 urte. Suleiman Neman Suleiman Habuz, 13 urte. Adam Saukat Mahamoud al-Rastisi, 0 años. Rafif Masem Mohamed Marouf, 1.